du maskalini? Dana edo albora, edo bera. Dana eta eskuten edo lan hartu. Kendu dana? Bai, hori da. Bai, da eskuratik. Rekordotzat, ze izendan, ze epoka izendan. Ze epoka taminde dagoen. Bai, bueno, ia bakur bat berritxuko eskoliai buruz berba, baina oinen eukitzeko jasota, ze gero dokumental bat egingo hau, danon hori, korte laburrekin. Orduan, zeu bat urtaz hasi zinen eskolan? Eskoli ofiziala danok sartzen, modure 6 urtaz. Nun zeuen orduan eskoli? Oin jubilauen txidan lekun. Bertan lekun, eta zan, eskumeko alderdixe. Neskena, eskarreko alderdixe mutilena. Gero erditsi zier, eskilarak igon, eta usan maixuen txako etxik. Eta neskak eta mutilek separaute, baina gero edadez, dano bat? Edadez, neskak, azte ginenatik eta urtete genduna, dano batera. Aurretik hasi, txikixenak, da, atzerutz, zaharrenak azkanengo, hiladan zile. Eskoli, uxeloko labizetik beste holan zan, luzeketa, eta holan hori zer ideulekun tximinixi estufi, tximinixia aluminiozko bataz, sartzeako negurre, eskolan barrun bertan. Gero, armaixo txuat enpotraue, eta gordetezi, eskolako bizinek, batez be, tinti, zordune boligrafoik eta zeuen. Eta tinti biltxe gendune, garbi gero deitzuko zut. Amatuta beha. Amatu ingot. Osta beha. Garbi. Bai, baina oin ena etxin. Zer esango txan, duza? Ba, beru, amenek ordu bete bat atorteko. Esan. Ordu bete bat atorteko? Esango txan, 8. Ordu bat zeman, una hora? 7:30. Pues hortik bat atxinen gona. Vale. Hala, bai. Mata benut. Eta ya está. Después tenim esto que hay aldin. El que tenim es aldin. Eta hor zeman eska egoten zineten dano bata? Ba, ongen gixen, 30 buelti. Eta zein zan zuen materiala? Edo geixa. Gure materiala egiten zen, liburu bat, dana, hasieran dana eukena. Gai guztik eguzen. Erlikinoie, lengua, matematika, gizarte, eman bidin gai arruntenak egukezan. Gero handik gutxegen zen dibujoko kuadernu, edo bai pintxetako txikixeuek edo lan. Nausixeuek ero izetezan geixa ikusitxe dibujau geixa, pintxeu gine, eitzezan. Gero tinti idazteko, horretan importantzia hundixe mototzen kaligrafiziei. Importantzia hundixe. Eta tinti erabiltzezan, tinteru. Mai bakotxak, bi ikusin gurik, aurrin txikixeuenak, luziuek. Eta tinteru, azte eukitxe garen arduri batek. Atxe tinterok beteti goxetan, faltakuenei, txarratxu bataz, txarmeixu notezan tinti. Eta gero, hori plumiliaz idazten zen. Gero ikasteko orduan,
da lesinei emoteko orduan, taldeka bat zeginen, igual gehitxua behon goinen, ze taldine izango ginen igual 10-12 gure taldin, beste batzu taldik izatezen txikixeuek, beste batzuk ondixeuek. Eta handere nuen ni ontsa jarritzen ez tronan eotezan altura guen, eta ero maixe eukitxe ban aurrin. Eta maixan aurrin, danok jarte ginen, bedi begire. Lehen goguena eskumetik, zan taldeko ilistiena, edo atzin eguzien azin, makalen, zan digun. Azte zinen, lezinei berak azte zan preguntak egiten. Baina bata besti izire izan, zan izer. Xirik horietan, ostontzin, zeupe bat zeunken, porque hori ezkune palu meixan gainote zan, da adanentzako tezan presbeti. Eta orduan, bueno, preguntetan egiten preguntak, eran de utxezun zen, erantzun. Zuk espazien kixen da bestik alboku behek kixen, apazetezan zure lekure, da zuhori. Eta hola beti, baina geixen, bete generalin, lehen goguzenean, beti zetezan, txarren nazan, orduan autoridadi eukitxe ben, autoridadi, baina diktaduri gixen zaleike, eta edozetako tezin prest, zauri mine motearen. Ez da oin eitzen da modun eskoletan, unian onako itxosune, ez. Etxe ben, orantxe esan oitxuri, da orantxe eureko oitxuten gozi, baina errez emoten zan, zigortute. Batin bezuk liburuk ipin hemen, fixu. Da, bizka jautatzen ere bujozitzen, ikbano, arau antzetan. Belauniko, urrengo ipin esku zabali gainera, kiliaz, emototzuen. Edo zer gauzaitxik, nezan duten buru jozaitxuela, da oinezin da laumia ikutu ebestala, orduan zen, lo kontrario. Egoenak hartzaban peni, zen kixen, behin erdire ezkero, handik atzakuk ezin zengo bela erantzun. Darek kobragun bidabela. Ez zintasune, da ondio holan trateu bierra, hori de niri geixen mien dixe motoztenea orduan, eta betiko gelitxoaten rekuerdoik gogorran. Eta nogerak ezin lagundu. Zeu jakin, eta egoten zin, momento batzuk, hori tokau orduko galdetzi, ja bakit, nire aurrekoi galdetzen da. Galdetzen dauen arte, onde zain dege uste zinek. Hori gogorra da, etorri goi gure zo batzuk, baina atin, orduan ezilik izan, da edo zer zan hande denoi bebai. Hori be, txartu inen. Baina, da bisagoen behunen bihar, orduan, garrian jumizen duen, nire funguatzen ez da. Micrófono creo que pinta la movida, me te coraba por ahí no sé micrófono. Ahora, tú me dices que no sé. Bai, se koiara, jotzen dago, no me voy a ir itxatzen micrófono goragoa. Oh, perfecto. Eta zeintzuk zin zigorrak? Zigorrak geixena izetezan azan, idatzi. Egun bider, poste egun bider, zaldixe, da geixen itzezan zigorra izetzen beti, ez dute euskeraz berbaingo gela. Hori izan, kuaderno bete, zema torri paset. Claro, baina orduan erderaz ez da? Ba, izkezi zinken bape, esan euskerik berba bat bez, geure hartin bez, kontrolatu oteinen errekreun be, da ez zigenken euskera zein. Da guk erderaz jakinez, hasieran, eta uste toskun, nahiz gendule. Gero zigorra pintzen hasi zine idatzitik aparte, ordeintzi. Eta diro bat zan da, 10 zentimo edo baku, zen bakotxeko. Baina, bakotxeko urtetotzun, egun eluzik uteakun. Eta beti dizimulu edo zoze jauziatzen modure, maizan azpide, eta altzeta zine izela eta besti zoze hartza da. Alperri zen, porque dana zenteretzen. Altura bebauen da, gero jakin behingo ban
baizu miek, ez da, pentsatzen ez da zule be, ja, idea jakin ditu, zerretik zete edo, eta zigorra beti eukitzen duen dantik. Eta zigorrek onduzen eukitzen dune, eta tristiena izatezen, eguaztenetan. Eguaztenero, eukitzen du falangi. Kartila berezi bat, eta dana zan, falangi no sortu bat, zer zan, zer, dana, eta Caudillo bera, eta Jose Antonio Primo de Rivera, eta dana, bueno, baina historizi, libre eta oso. Da, bezan, egoaztenetan, beti ikasi bizana. Eta ez dakizenak, danak kopixak, bestizma bider. Eta bestizma bider kopixetan, batetik atzaldin, gelitxu bizinen eskolan, eta bestetik idatzi, baina, bueno, babak urten da, abadi, non Pedro, dotrin eukitzen duen, eskolite gero. Eta eguazten guztietan, behekixen zepazetezan, duan da no eskolan. Da, dotrinak ordutegu falta, Don Pedro Turtesa. Arek edukazio guztixaz, atijo eta permisuaz, esan da gaina, con permiso eta esan da, sartu eta esan da. Baina pescador sangurean dereño. Lo siento, pero mire, ya ha pasado la hora de la escuela y ahora es la hora de la catequesis. Así que les tengo que llevar. Don Pedro, tanok, ardixet pastoriles leitxik, tanok elixa. Deskantzu hartzen duen itzela. Baina gero txinzein bizin duzen. Atzaldin egiten zen duzenak, gero txinzein bizin. Eta danak gure kastirik neusizena, hoxezan. Dezek izenak, con sangre entra. Zer da? Dale. Ezin da berak, ezin da. Hau marikarben, ez da esatibe igual ondo baina. Potxo da, atxoaneku. Eskilerak maizuen etxita igoteko eskilerak, haren azpixe eskiliapi, eskolan, ate bagatxu bat zegoen zerrate, San Carboneri. Eta hane zan ez du fiantzako izana, gurre, katza, 2 segundu. Eta han argik ez izebe zegoen, zen eskiliapi bat. Eta han sartute, zigortute. Ikusten zuze, ze kapazia dut, bestuitzetako. Baina, ez zine konturetzen, eta ez dutzen ditzen personiei, eta ikusi beran kapazitatik, zeta dana esatik derri horra ikasi bide, ikasi aldabenak. Zure neixen, ikasi alizen balebe. Baina, hain gogorrartzi. Arpeixen egotzoten Natala zurreko, bofetada dago, arpeixen motutzen sartadiaz, tablero bat egotezan atzin enkiaz. Bat egitzen tablero fijo, orman. Eta besti zen enkiaz, retireu zeinkena, mobilu zeinkena. Eskerreko aldina egotezana. Eta mototzen arpikoaz, eta tableruan kontra, tableru teurik eta dalarean gain. Gogorra. Zein zan andereño? Maripaz, pescador. Leongu, Astorga. Hilde da bain. Josten behitxen duen, atzaldetan. Hori bezala, asignatura, hori. Da, liburu, labores de hogar. Labores de hogarren sartzezan, garbitxasune, kozini, josti, da horrek etxegin duzenak, gehixenak atzalde parti izaten zin. Eta josten asko gainera, zer lehenengo azte ginen zer ni badeko tolako teli etxegen duen, hauxe zabaleran edo, dolan luzi, eta klase guztik. Edo ladillu, bainiki, edo punto cruze, edo esteizelako, Eta jute dienik ezten. Eta gero, ja, bizkatik azte genduni, mantela benik badoketin da ma bizetzen biletako, eskolan egin. Jositxe. Etxien okezu. Bai. Dizen da nugu da. Eta la vida. Eta zein zuen jolasak? Jolasak, guk ez gendu neuki, jolasteko lekuik ez gendu neuki.
gure eskolik atzineuken patixo bat, hau porlana indekoik zati txikixe, pero hortotxu batzan. Eta orduan ez zeuen han jolasteko zerik esan urten, da ba. Berbain, eskeria zebitzen beti hortxe, eta beti, karo, bera gaure kontroletako okitxen den. Gero barretze goria txarra izitik bada, bizkate. Gure handeri nuke, horan, bera mengantza modun edo, zan mutilek, uzete benin, atzin bate itxen duen. Atzin libre guen da. Eta mutilek hanbegine bauzan, goni altzau, makiliaz, goni altzeute popan, gainetik barik, goni altzeute, porque hori korak hiltzen zen, edo barropi edo, ez? Da, txarraz pada erosten. Nobera lotzautzen, normala. Eta... Zertan zuen jazteko modu, danok bardin uniforme? Ez, hemen ez uniforme. Bako txakale bana, ukena. Etxeko ropi dute zen dune, hasi. Eta zeintzuk batzen zineten eskolan herriko jenti edo nonor bajatezan goitxik? Ez, barkerako beti barkeran. Arek ez euken, hemen bertokok. Eskolan ebizena, bertoko eskolakok. Eta Magdalenakuk, bebai ez? Magdalenakuk bebertonik esko, betetonik. Bai, baina hor gaztiok. Han ez haur eskolak eta. Ez ba, baina barkeran bai. Nire idaztak. Barkeran ditutzen bai. Eta etxako lanik eukitzen zen duten, zigorra bai, zoazen une amaitxu? Hori asko. Da etxako lana bertan izaben entzako. Ikasi alde banak eta ina alde banak bertan. Matematikak eta etorte zine problemi asko. Eta problemak itxen duzen, ja ikasteko modu, porque hori ez pentsau problemi ikasti ez da ariketa bat eitxi. Logika bat edo leitxik hartu biozu, gero bako txazan ene jakitzeko. Da horre, bai horrek asko itxezen. Matematika da hori, dezautute idatzi xei, kaligrafisi, hori, da irakurri, horret zine eguneroko gitxibe bat zanbe, beti enbizin gauzak. Eta, bueno, zeu 14 urte arte egon zinen eskolan ikasten, olantxek izan. Bai. Eta gero, zer zan, eskolei amaitutekun, zer pasatzen, zer enbierrizatzen duten, edo bakotxak bide bat? Urten ala, bakotxak hartzen bide bat, baina zeu ere aukera larri be. Edo barrexen arrain fabrikak eguzen da barraina, edo batzuk, bitxi batzuk josten ikaste ben, eta besti krisieda edo zerbitza edo lantabernetan edo loko. Bai. Zer egin zen duen? Ba nik beti neuken umetatik guztau asko ikasti, eta ez duten ardure zer ikasi, baina zoze ikasi, ni beti ikasi. Beti hori jakinguri beti euketa aldin. Eta amaitzu zanin urte batzuk 3 urte aurretik, neure izti izpezinei paseu zan, nire holantzin pasetezan modure, nire izti eukeretuen ikastetxe pribau bat eruteko. Eta ikasketak egin adel izeteko, porque kapazitari ikustotzelako. Neruen markineko kolegi zure lehenengo, interneure mertzea. Eta horbe gero zelan bera beti izen da, nire besti goitxiko ondana, edo zer gauzetan handereinuei, berak matematikako handereinu, beixan monjak izetezin asko orduna ziren, horre haute zinek, irakaslipen monja zin. Matematikako ariketak, beti erantzimatika aldetzen da modure, zuzeran eosu edo zei osu. Bat ezekixen eitzen bat, bestik ezekixen eitzen, bestik ezekixen eitzen da. Handere behin berak, igual epitxe ban zara emizen. Bai, kusi deitzen jenti bestik. Nire aiztik ezotzen alotik. Hori, da beste eragata horan egin dure bar nintzen gotzu. Igual, da hortan asko
markinen asko beti erakutsi da, erakutzen mekanografisi, beti, eta mekanografian beti errestasunei ondixe, makinik eruten daen velozidadi baina harinak gutieko berak. Eta bera, bi harrin egin lekun be, pintzotze, txeban idazteko makini berezixe. Eta hemen be, bardin. Eta erakuste ban hande izantu zen, nogi. Zeine pulsazio gixamon. Zeine pulsazio, zeine harinak egin. Eta, honek irabaztutzen mentakiaz, begonik. Eta, etxine pina matrikula. Matrikula daukez, filo bat. Baina bero argixe izezala horrezkolako eta bitxorexa bialduen. Bueno, guri izozkuen. Arti bialduen ezoten, goixek, bozetan horreteko izan pizkatzarte zalako handeren jukin, beti goixo txik izango zen. Beti ejemplu moti ez da hori bera. Pero nada, que bialduela bitxorexa. Gurtzen, akizeko lezei txik ezer, baina horreteko ezeria dela eta como que augitxi gilditzeakola, da bitxoreseko eskola bialduen. Olako interno bat bai. Eta gabonetan etortu zen, udan etortu zen, eta azte santun osteri, besteik ezekuen. Eta ero gaukigin behin edo, gure zuko bitxeren osteri, bizitzakuteko. Eta hanez, zeiduan berak ikasten, hareke amaitxuteka horrek kolegizuetan amaitzen da benak. Ez da ordunez horrek pribauek izeneran. Izende izan ez da guanak. Guri lehitzek amaitzen zen duen intitulo lokzala Franco, firmete banda Franco eguen, dago Franco nezeraz dukonik. Eta horrek, balidetako, danak ikastetxetako, bentik unbierzeten monkenak eta kolegizuetak dut, baina hori zamineta. Dana sartu treni, dana baina hori zamineta. Dana gelan, bertan bagoien, apuntik errepaztan, da gure nire izti izan txistik ontan. Apuntik kendu. Eske, lan dizan. Berantzako, eskari zamineta kuti, berantzako da, launekin buelta bat emoti beste inguruarentzako, eta hain duke bera buruaz beti kapazidadi edo ukideu sobran. Eta gero presentau, amaitxu bani karreri presentau zen, izeleiken lekoik geixenetan. Banko, ostontzeko zer danin, enpresetan behar. Danak aprobo zitxun, eta bat inego etxe apur bat egoaleko baten, eta beste bat aprobetan nahi. Eta zaten, beste egizpozu topetan edo, torri, zabaleku emendeko zute. Horretan kapazidea ditza, banku pedara pasau zitxun, Banko Bilbao, Banko Zentrala, Banko BBV, gero intzen hori. Eta atzen egon zan, Banko Zentral, egon zan, Aron giarrin. Arek handik. Nika ikusi, ikastetxe bat da. Hoxi izango zan, nire ametza, hoxi izango zan. Biharreken bierrez, eta gainera ikasteko aukeri. Ordu guzti zeutzeko. Nik ikasi, izen ningun eman. Nik ordu ninduken leku ikenoan topuko inun, nun nik izen beste biharrik. Nik asene, biharratxin horren nuken. Baina ikasi nahi. Da junitzen herriko maixuana, maju, jakin bedantatik ekisen, txikixe, baina eudixe. Alturaz ez da neuzten pertsoni. Zein zan? Emilio, Don Emilio, otxan dixoku. Bai. Baina, ni beti ze, dana arte beti izotzate zerren dixe. Eta, pasauzten hori bada zeure deziu, neula ondikutzut. Gateixek hazi,
kurso bakotxak edo bidan liburu edo ze gai bideen da. Orduan internetik eta zeuden da, bidana, karri edo zite neuken ere kaguzo itxin da bana, edo eta bera oso zer dudi duena, berak esplikete bana, eta ero niko beti ekioto itxuri, beti, neuk ikasteko, neure sistemi beti izen da, azpimarratu lehenengo, eta ikasten jun, azpimarratu zo izan denpora. Importantien azpimarratu zune, ikasten jun. Zentzune hartu gauzi. Eta gero, kuadernu dana, beti eskemakein, ezin guztienak. Hainez, ja maitezen duen ikaste. Gero, burun zen gizien, zein horretzen nuen be, gai bakotxa. Eta, gero, esaminetak junbierno nora, eta berretxuko abadik ikasten eban latine. Zordu beste hizkuntzeik zeuen, inglesik eta logik, esan, zizitzan nibe. Bakarri latine, esazizalako danen ama, hizkuntza dena. Parek euken lagun bat, bitxorixeneku, tortezana ona udan, egune paseta, deskantzeta, oporreta, eta azeran bitxorixen bizi zen. Orduan, bide, bezgeunken naha apuntau, bilbora, nora, eta horrek zauzten, bitxorixa, apuntau bitxorixa, izte diture. Ez zauzten, gaurine onguza, eta bintzete, betxu, atemate baneuken ezagune, baneuken hori lagune, bera lobiaz bizi zen, eta argisek izuna, agazan. Institutune esaminak, enbido bizini, baren etxine itxena galo. Egun bat dugu geixo bat zindola. Eta gero, june torrereko errestasunik izuen. Autobuse, korreu, bertotipe, hori bez, zarri izan ipazetan. Korreu goxin pazetezan, eberdi zen, ordu bitxerzeko izetzan, goxin sortzitan, aruzko, bilbotik onu tortzana, eta gero iluntzeko, bueltan handik etortzana. Eta bat egin jundurenga, durengo hartu bertan durengoku, da ordune bilarreal oin kanpotik dazanak inde herrizetan bidi peina. Eta herri barrutik, paradigin, eta bitxorxea. Trastilaga, eta bero zamine bidan june zamineta, eta holantxe, behin eban arte. Gero, batxillerra maetxu, eta zer, nik argi neuken. Nik argi neuken, zein nire neban ikasi. Argi. Niztik administrazioku iban, baina nik handere inotzi. Umikin handere inotzi, nik hori, eta gustora inbe. Eta maitxuna bani, suerte eukin eban, hori. Kemene orduan zazaltan, dani bizala genti. Handere ino solicitegu orduan, bai? Eskola guztietan, eta nik berretxuko abadien bitxartez, bazeran ondarrun, bizela elize ikastoli sortzeko asmuaz, gure talde bat, eta hori, bandereinu bidea. Eta barnozen eskola jun edo eskun. Umikin eskola izenezko, barnoztu eskola bat ado, ez da jun. Baina ondarru berton nurran behitxantzaten da, markinetik beukine ban, motekotik bebai, eta eukeri juteko, nahi zen ezkero, baina. Probno, ingono bala, eta unitzen. Eta neu, eta besta bade, ondarko bade, onilde da, ten lobi. Eta irutela urtekok, umik. Eure gurezuk izate zine ordaintze benak, adardunetzen zinek eta denak, eure pentsauteko gauzi izen zan, eure numik ikastetxera erun bizuena, ikastoli, eta ikastoli, eurenik inok ezek izen, zer zan ikastole, porkane, guk etxe-zetxeko zerbitzuko modure etxeen dune kotizete den gultutzeko. Ezin zen deklarau handerinu zinenik Franko bizitzen den polizalako. Eta nire hasi nintzen, nire 950 €,
biharrin, eta antxe lehengo, monjak itxiozkuen eskutun, hori izan da, klandestino, klandestini da, hori. Monjala euskuen euren bibliotek izana, liburutegi ze, geuke bazieran umikin egiteko. Eta, bueno, talde bitxen ipini umik, eta bako txak batak kantau, besti kantau, ipuine kontau, bardin zenbatantzako ni bestintzako, jarretxe behan gainin, jagi, zinko motoziba ere modure egine ariketatxu batzuk, jarri, eta holan itxen dut, erolaten duen errekreo modun, jolasteko denporatxu bat, eurek nartin, eskoletetako esaten gebizenaz. Baina bertan, guk ezin, kanpun deklaregue eskolek egurunk egenik idola. Zeuek preparate zenute materiala, ez da? Dana, esan, ez zeuen, materialik ez zeuen. Zen materialak eukitxe gendune. Zer? Batetik, garumetan, gaumikin da aztekota, puzletxu batzuk eta holan be, izate zinen, rekorteute itxe zinek. Gajetako modune kartotxu baten, edo kartolina baten, holan inde. Edo eta besteran guk eitxe gendu zen, membrillo latak, dendan, membrilloa zerabiltzez zuen lata, handi zamarrak, izaten zin. Eta etxen latak, garbi, kola de pez deitzen zan, zerbataz deitzen zan, berdenik, oine egumik ibiltzitzuen, gelatina tipora do lehitzen izaten zan, eta beteten du latia etxaz. Eta gero, haitxe gontzan, prepareten duzen umientzako dibujuk, dibujo simpletxu batzuk, horrek umi pintxaute itxeko. Eta, ara etxek eitxe gendu zen, euren silueti markete gendu, membrillo modokun. Eta, tintiaz, markete zan paperin. Orduan, bat eitxe duen silueti, tintiaz, antxe gelditze zan markeute, eta gain mitxoz zan papela, eta dibujo ginde urtetan. Eta etxe zan gure fotokopiadori. Eta holako xiarekin etxen du, azte guztiko horrek ipini, umientzako lanak. Gainera, launek euken dituen onak, eta azte azkenetan, etxen duen azte buruten, aprobetxete gendun, azte guztireko materitzelai prestetik. Ni modeluk ipini, dibujuk edo horreia prestetu egitxe nintxun, eta gero atxeko pixakata. Zenba ginen, beste. Austo Torre difuntu, Agustin Katenitxeuk eta honek laguntzosten zentralin oten nintzen zerbitzen da laguntzen Marikarmeni, umik txikisek izan zinin duan. Eta azte guztiriko lana, hori batetik zan, pintxaketi edo hori itxeko. Gero horiek jolastu deixen, zan aztiratxu batzuk, tiratxu batzuk, eskunkatitzen ezin modun gazteute pintxe, eta numeru aukin, kolorikin, kolore bako txan numeru bat. Eta orduan, amarra zan geunken ondizena, gero geixak izibizani, izatzen amar da amar, juntau, baina lehenko zian amarra arteku, eitzen zan. Eta jolazten, atxe bete. Atxe amarreko geunken palotxu, atxe jun beti beteten, da eskuko lan gero zaten gontzen beti pini, eskuko albuten, ez da izela sobrau, egon bidare, horraxe, neurrixen. Eta bete, arrastra ez zinen hori itxoz ikusten zen duzeni, pero beste zehose. Eta batzak jute ginen ninara, baire jute ginen, da hartu kuadernotxo bat hori pintxe gontzana, eta lehenko hasieran folixuk itxen duzen, folixuten lana, egume bako txai beran karpeta txun gorde, eta gero kuadernotxo, eta antxe ikusten dena. Numeruen kolorian arabera, ikesten jute zin lehenko numeru, bekixen hori. Hori ikestekun, jute zin amar, zea zeiliken amar. Hauxe eta hauxe eta hauxe, gurutzi, gehi. Hau, gehi hau, holan amar. Beste batzukin, holan neure konturetzen zin, zei, telau, lau te zei, zazpite hiru, osostite bi, edo bost da bost, edo lau te bi, edo... Baina, hani agertzen zen koloritan, ikusten zen, amar,
zela lortu liken. Da galan, numeruk 10, gero 20, abaku bebiltze gendu gero neurtxoekin, bizkate ikusteko ja numero nahunditxo gehitzeko, eta eskulanak egin, eskulana asko itxen duen, eta pintxau markautu nahi bai, eta puntitukine zulotu, eta horrek asko itxen duzen, hori gauzi asko itxen duen. Eta jubilau arte, nune hon zinen irakasle? Ni Txominagirre nazi nintzen, bueno, lehenengo kristau eskola edo zen existen. Txominagirre, lehenengo Txominagirre obispo gukeuken lokala, hotel komerzio lehen zanlekun ondarrun. Oin guarde edixi ezkaren autoin degiz eukidabe. Zarratu daben arte, han. Guka gero, alokala zan, obispo guana. Edixi toketako nada, ondarko lixi. Eta nesa bilen, lehen izendako zen eskola peski bere egunin, baina gero eskola peski hemen iben inkein honutza, geldik hauen. Orduan garbitxute pintxeut eta euri gurezuke, preparaute dara ipi, eta araxe handia maitxiki batzuk jireuen duzen, eta ja beste itxure bataz, geunken, gaur erbila, kortxu, gauzak ipintxeko, edo itxen zin lanak, edo itxen idatzisek, kaligrafizi, eta irauten zan asko. Gaure eskopek lan itxen duen hori asko. Asko, importantzia asko duzu eta moteak onda. Guk gai zain beste humiei, humei gaina, bueno, gaure bizkate. Daren arte ikusitxe bat zeintzu di politxenak, zeintzu gustatu ez geixen edo. Eta bankeratzen zinepa, gero ipintzen duzen kortxun, edo idatzin bat ipintzen gendune, edo holan, eta arbela, bai, letrak eta idazteko, kopizetako, holan geldike. Han ja itxu ginen boste handereño, hasi batu ginena, bat launtzeko karri oskuen, Kepa Badian Arrebi, Marian, eta ere jubileu arte gelitzu zenan, ni jubileu birra gaukine balako. Batu ginen, eta gero handik eskola barrexe eiben inaue beran kapili edo lixatxuaz da dana, ona pasau ginen. Eta Carlos Garikotxea torzen inaugurazioa, eta orduan danok gauzan, eta zerrendu utzeko gauzaren duzi izan zen. Zeia beko pizun txikixek, kumene horrek, handixena goixen, dana goixena zen, eta jamili dukeen, eta zan, txeko, tegetik goztei, behitxantzerako. Gero materizela, horbe, materizela, euskaraz ezagun Frankon arte, eta gero ben, Franko eta gero ben, euskaraz materizal bitxiu, oso bitxi. Franko mara esan gizaren, edo bilura itxik, edo bestia itxik, eta liburik ez testeik ezer, ezagun ezer einde euskeraz. Eta orduan ez dezan euskarak erderazkotik noberak importantiek edo ikusten duzenak hartu. Eta idatzi, eta ipini plastiko horrekin ipintxe, liburuzkak egin edetxe. Pero akobra huitxe duen apur bat. Materialantzako aukitzeko esan simboliku, bai, zein du deixen. Zer, ez da bakizu dizen den, errezapurtzeko gauzi simpli zen da, eta gauke indeko liburukin ikasten. Hasieran, guk ale bendun emon dana. Andereinu bakotxak emon aleban dana. Eta orduan, ingresikita horren zaurentik egin beste importantzi hori, egeru atorzen modi zen, duk eitxen du, gimnasis izala, edo musik izala, edo bardintzen. Eta danetatik eitxen zen. Eta gero torzen hori, espezialidadiena, handeren jupe bakotxa beran
Batak letra asko gauzi geuken, letra asko, ez da gizarte zientzia, edo bestik natur zientzia, eta zer, emate edo, gero ingleseku, gero, eta gero informatika bakotxak. Informatika bakotxak. Guk hasieran lehenengo, bi ordenador bi lortu gendu zen, entxineko ordenadorak, lehenengo sortu zinek. Kabea nola zortea dute zitzun. Erregalo, bi ordenador bi, ikastetxe bakotxai, kursillo bat egin lehenengo. Bi lau bi juginen kursillo egin, egin kursillo itxe, eta karrean duzen ordenador. Oan bakarrik ezan, dibujuto, logo eta alabaxi gauzak egitxeko balixoan bakarrik. Eta bertan, klaro, bazen duzen otamarrume, da bi ordenador bi ez, noela dizen, nire egitxi. Patxandan, talde egitzen zin, eta gaur ebilina badi honek iruro, eta torren nazti, honek beste iruro. Honeko gudi begit, behin da. Eta bero, beste irurek. Dugu di, erantzin batek, erabiliko dugu ere. Eta horren bat darrek erabilia izaten. Horra zegoen temporadatxo bat, eta gero honek zabatzutena. Hasi zinin, bakotxe bere isek emoten teknologisi eskolan sartu zana. Eta teknologisi eskolan sartu zanime, teknologisiako espezifikuik zego dugu. Zetan esan haurik ez eren behartzen. Noberak, guk danetak gona egin duenetik, ni izan ditzen teknologise gure. Gero, ordu gogu zaina eskola paralelo, bi mailako patxetik. Eta, gutzeko zer bixe. Gero aldatu guzasko, barrexe, eta ikasi, diferente lenguan dit. Eta gero ordenadora nobera betxua ezakondu bier, eta enbier, eta sortzegaren maili debetit, eta hor beti zenuten zerealdetik prepara bier geixa maila txikizizak eta baino. Eta gure... Eta apur bat aldatuz, lehen izaztezu, sekzion femenina bier zen duten. Zer da hori? Zetako da? Balixo ez dit, zetako balixo ban, baina zuket nahi bazen duen zeure ikasketak ametxu. Eta titulu jasoteko hortitxeko zeu izan du. Eta bardin zen, motorrako nahi dozetako da, ezkez bizan edo gizonan baimena, edo zerten femeninako kartilieko izan du. Ikasketak titulu kitxeko? Bai, bedantako bizan ordun, eta zerio femeninako kartili, guk egaro, nik eskakinin, berrezutik edo, ningo logika egin bari. Titulua, mile edo eriko nintzen izuzten, ez hori enbio zuren dugu. Zerio femeninako faltosu. Hala, da nun, dezer. Eta bitxori zen duen dezturi xukita. Betian egin bitxone zaminak, bapetzen amarroi bertan apuntau badea itzela, arrako, handizek soldauek etkiluk eta itxeko, ariketak itxeko eta bitxetaren leku bitxortzen. Eta ze agente goienan, ezkezan, bentana txikisek, hauze zarratu izetik etxek. Hortxe goizetan, bentana txikitsu batzuk. Karzenetan dut egin, goiko partin, holako zetentan txikitsu batzuk. Eta litera, baina igual hau harturan, eta holan, eta dana bete egin dut. Bera, eta masine banderi altzete zanako, ia presto bizen duen gauzak itxen azteko. Ze gauza itxezen duten? Eskulan nadana, baina eskulan nazan, josi, pontu, umientzako, jaixo garrixantzako biden tresna bizen zen itxen. Eta guri etxin igual ontsu itxeren, albuko etxin den dana dugu zen, patroniek eta bitxen duzena, umientzako gauzak itxeko. Kamisetilak, jaixo garrixan bitxen dinek, kuleruk, irupikoko bizete zein dena. Botoie bat akarrik. Irupiko, kuleruk, albuko, eta amentik alatzen duen.
Eta, gero jartzatxuk, mientzako, edo gorruk, edo zapatatxuk, edo nik, Elena gaurretan beti, ez dugu erregalete zitxune kanastegi deitze jakon, lote bat. Ume jaixo gara zentzako bitxune gauzak. Dara izan, txetzatik behinan eindeko lanak izatezen egin. Jaixo barri danentzat? Lehenko izan, lehenko jaixote zinentzako, eta gero, egote zen aparte, premini ez zeuken antzako edo. Errepartitzezin. Baina da, gezitezin, gure modun, ikasti ditxe, Kadarrainiko titulu hartu bidabenak, Bilban derri horreko gauza batzak. Emakume danek ez benditzen edo bai? Emakume danak, Bai. ikaste benak, arraini benak edo ikasi benak, titulu hartzeko, enbibenak. Zan. Baina gainontzeko emakumeentzat esan derrigorra edo bai? Ez, gainontzeko ez. Zebestik euren biharra itxenen da. Etxin biharra itxen da. Horrek ez dut. Eta gero, gara, beraleku, hain garbizasun bitxi, hain beste andrazko ude-udi, eta zer dixe, eta, elkarri honetako minua izan dira izan dira horrekak. Etxartarteko aukerik ez dut bitzen, autobus zegoelako, bi autobus edote zen, egun etorzen edo egunin, eta banderi bajau arte ez ezen gizien mobidu. Ase bajatu, kantau bajatu eran dabrik, eta ordu ja, latotzen den libre, apertan bizizinek edo bazin edo gabe txako guztu. Eta gure modun asko, agalitzen enan, bajatu bitxorixak, eta talde txikisekin, eta tabernetan, laba guten, eskate garbitxu itxeko. Arantza, bueltak, apertan. Emaitxoak. Zema denbora hori? Hilebete oso. Nik ez ekartik edatu dutena, deuket, eta... Ontxe betxin daukezu? Bai. Kartegit, otorgo gainera, Eta gero, hezkuntziei buruz gabiz berretan, baina askotan asko txikaku etxeko eziketi bai. Etxin bazkenin umik ikasitzen dabe, hezkuntza jasotzen dabe. Zuek umetan zelako hezkuntzi zukien? Mutilek eta neskek bardine, diferenti? Ano, bardine. Gizonezkuk ikar, etxitan be, gizonezkuk itxeben. Gurezuk haitxek, amak ez sekula. Eta mutilek be, hori itxeben behin eskolan bezen. Eskolan, dano gana. Eskolan erderaz, bai. Guixetan ezagut, handantzak zan bardin. Etxin, dana euskera. Elixak, dana euskera. Kalin, dana euskera. Arajun, dazieran, erderi, Bizka bera ezin duken, lehen ezagutzen duen maizu, horretik konzan maizu. Don Carlos, maizu, Saavedra, haren Andri, maizuaren eskolan, mutilik gauzan leku, atzin, bai borobil bat ipini, abadean leku, panadeseko, hola, loteinen, beraz, ariketakei, reixen bat zan, erderi indizkun belarri bizkate ikasten egin zane erderi. Zan behar bain eta zutzeik ere zer zela egin pintxean, baina erderi, mutilek eskolan, gare beden erdera, maixuk. Gure ezera zan, bai, eta baketxak kapazitatean da, erderik ez dugu. Nik gaur de egune, gaur de egune, euskara berba itxeko, ez dut pentsau bier. Eitxot berba, urte toste berro.
Erdera berban bioteni, pentsau bertu. Nik eskolan ikasi neban dana, asko ikasi genuen, Hausnartu neban, handik gerora, euskera, ja neure euskera inebanin, han esaten gendune, hauxera, Erderi esan bai, baina itxe gendun, ikasi, da gombitxeko gendulez, ikasitxeko, tal cual, karretilla. Zer esaten zen hori prezio? Ez, baina hauretzak hori importanti zen, karretilla eta zemata paradak itxia itxezen duen esateko, orduan dein gehiago zengizen, zengizen izan beste zengizen, noera zen entretan izan, esan da, ba, itxe irakurtxeko. Betzen zuzan fikete egin, punto eta koma eta nuen ikasi edan, ulertzazu? Hatxe, burutzik ez dezen dune, hori, kapazari eukenak, alebanak, burutzik hasi. Ezibanak, bestera bata ikasiko ben, bestera bata. Baina ez, belarri ondo guken mondo alako, hori da nire gehiago marka hona itxune. Eskolatek. Eta altxi, nesken eta mutilen biharrak bardinek zin? Neska zin, etxeko biharrak. Neski jakin biban, eskolan be, neskak eitzen duen hori. Laboratorio gar, liburu edo gonkena neskak egunken, mutilek ez. Egunke da mutileko lako de gauzek. Mutilek ez, neski prepareutu hon biban beti, etxeko gauzak egin eta eskontzez anin be, etxeko gauzak egiteko. Hoxe da. Andrazkoana dana hori zen, garbitxu edo josi, kosini, eta ba... Da josten politxek hasi gendun. Ziren eitxek gendun, esan, tano bardin, telako tela zuri luzeko onta bat, eta hasi dobladilukin, dobladilu bainiki, ostontzeko, guzti, eitxek gendun, da horretan gutori beteli, behin beste lan klase diferente. Bai, eta gero, bakotxak ekartu ban zozera itxeko nahi badeuen, edo tapetik eitxen duzen, tapetik asko eitxen duzen, edo batzu zerrietak, edo bueltan gantxilu, zerrietiai, eta bakotxak hauze, edo nidabena mantela, edo nidabena zozer eskulan egin bizan, pen ikasitxekun, gero jan hau zinenin, zeukerun nahi bazen duen zozer, telit ez zeukerun de nahizen du nahi, gero gehinean, 12 zerbiletako mantela. Eta eziketian bakon transmisioie bezartzen da, oitxurak, kantak, pasadizuk, etxin nolako ize jasoten zen duten? Etxin, oine gumi kantetotzen modure edo buke jotzen modure, ez. Gero, bai gauzie, jolaztetik urteten du nin, eskolatik urten, da doktrinatik urteten du nin, zer beste gauzanak izaten, orduan, gure zukeuken etxin eguen respetu, edo tenik, respetu ez dakitzen lan berbi esan, noizota. Baina, eskolan, izer txarto itxi, hoxe, ez da izela etxinen tereu. Etxinea, zuzen erretituz edo zezango, baina hain, hozi, edo zoza, kastigote honza, kulpiz hori da. Guretzozu ez da izela tereu gurezuk. Hori ondixe guen, ondixe. Eta gurezu gero orduan nahi bai, uken neurri zen, alberan zoz eta puntau zoz eta hori, hortan bai, beti nobera peinu gehiago, jakin da izan da nobera numik. Hori lehen izen da, doin be bai, ni pentsatut.